Sindikaleak gehiengo sindikalekin batera elkarretaratzea deitu dakizutenez hildako bat gertatu zen asteazkenean arrantza sektorian, kolpe bategatik hil egin zen eta hori salatzeko elkarretaratzea deitu dugu. Dakizutenez arrantza sektorian arazo asko dauz, karga oso handiak, erritmo bortitzak eta prebentzio neurri oso eskazak. Eta horren harira askotan salatu dugu lehen sektore honetan, prebentzioan askoz lan gehiago egin behar dela, porque dauzen medioak ez direla nahikora. Eta horregatikan urtero dauzkagu olako istripu mortalak sektore honetan. Argi dagoena da politikak aldatu behar direla, baina batez ere errekurtso gehiago behar direzala. Jende gehiago, ikuskari gehiago, ikuskatzen aber itsasontzietan ere, nahiko neurri dauzen jende hau lan egiteko modu seguru batia. Salaketarekin batera gure doluminak eman familia eta senide eta lagun guztiei eta hor egongo garela lanian horrelako istripu gehiago gerta ez daitezen. Egingo direzan elkarretaratze edo ekintza guztietara elatikan baita ere bat egingo gera egoera hau salatzeko. Aspaldi dago esaten Ondarruko eta beste eskualdetako marineru nahiko egoera prekarizuten etxen dabela biharra, baldintza oso horretan eta euren segurtasun ez dela bermatute. Eta gaina kasu honetan, argite garbi ikusiren ala, dakarren segurtasun protokolu gutzen jabela, istripu larri baten ondorixoz helikoptero bat pixaldu bidela, eta ez daki hau zeba kasu honetan protokolu gutzen jabela, eta alako istripu larri baten ondorixoz helikoptero pixaldu bidarrenin erabakira bela marineru lehorregatzik barkun, 8 orduko biaji eukiarren, eta marineru 2 ordure bertan kanbainan hil izanela. Orduan, gixen bat azpimarratzeko, hori, Eusko Jaurlaritzai, Ondarruko Armadorien Asoziazioiai, eskatu, segurtasun protokolu, berrikusin birdela, berraztertu birdela, eta ez lehikela olako utzeik egin, entin bizitxi jokundanin. Laben partetik, doluminak bai familiziai, hemen da zenai, Senegalen da zenak eta bera lankidiai, nahiko egoera gogorra izan da bedanak, eta gogoratu, Domeikan be, Ondarrun, eguerdiko ordu batetan, elkargatze batengo bela, Ondarruko udaletxe deitxute eta baitxe Ondarruko Senegaldarren asoziazioi deitxute, egialdi baten gorala Domeikan ordu batetan alamedan, eta tanok agertzeko eta herri guztirala bitatan.